koloretako muztrua. Hau da koloretako muztrua. Gaur arraro esnatu da. Nahastuta, egia esan, ez daki zer gertatzen zaio. Berriro lebazterra nazten, ibilial zara, ez duzu inoz ikasiko. Emozioekin nazio egin zara, horrela denak naztuta ez duten gintzen atxen. Emozioako txaberesi eta bere untxean gorde beharko zenuke, nahi baduzu, nahi antolantzen lagunduko dizut. Alaitasuna txakurra da. Euskiak bezala distir egiten du. Izarrek bezala dirdir egiten du. Pozik zaudenean barre egiten duzu, salto egiten duzu, dantza egiten duzu, jolasean ibiltzen zara, eta besteak ere pozik ikusi nahi dituzu. Tristurak beti sentiarazten dizu, zerbaiten utxunean. Itxasua bezain leuna da, egun euritsua bezain gozoa. Triste zaudenean eskutatu egiten zara, eta bakarrik egon nahi duzu, eta ez duzu ezer egiteko gogorik. Amorrua zua bezala da, hori etankez erre egiten du, eta zaila da itxaltzen. Azerre zaudenean bide gabekeria bat egin dela, sentitzen duzu eta errua gainerakoi botan nahi diezu. Koldarra da beldurra, eskutatu egiten da, eta ihes egiten du labur batek ilunpean bezala. Beldur zarenean txiki sentitzen zara, ez deus eta uste duzu eskatzen zaizuna ezingo duzula egin. Baretasuna zuaitza bezain lasaia da, aizeak dantzatzen duen postoa bezain harina. Lasai zaudenean poliki poliki eta sakon hartzen duzu arnaza. Bakean zetitzen zara, hauek dira zure emozioak, bakoitzak kolore ezberdina dauka. Eta ordenatuta badaude, hobeto funtzionatzen dute. Ikusten, bakoitza bere lekuan hobeto. Horia, alaitasuna. Urdina, tristura. Gorria, amorrua. Beltza, beldurra. Berdea, lasaitasuna. Eta orain. Dakiz aidateke zegentaz ezaizu? Amaitu da.